Ditu santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun umiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki, jauna, Kristo erruki, jauna, erruki dakigula jainko guztizan zua, da gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Y comenzaré haciendo las preguntas pertinentes a los padres y padrinos. Zeizen aukeratu dezue aurronentzat. Zer eskatzen diozue jangoikoaren gizari, ere samiak dosentzat. Bataio eskatzen dezue, zuen aurrenentzat. Fedean azileako dezue. Agindua jarraituz, jainkoa eta lagun urkoa maitaritzan. Jesus jaunak erakutsi digun bezala. Badakizue hori. Eta zuek aita amabitxio, gurasoei lagundu beharko diezuen eginkizun hori betetzen, nahi aldizuen. Teresa Milaga Rosalizak poz handiz egiten dizu ongi etorri. Beraren izenean, zinatuko zaitut gurutzeaz, Kristo gure salbatzailearen ezaugarriaz. Zuek ere, guraso eta aita amabitxio, nire ondoren gauza bere dizue. Egin dezagun ondoren. Jauna, zuregatik bataioaren bidez berriz jaiotzen gara. Egizu, gaurkoan, Teresa ere, zure bizia jaiotan dira Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko karrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Exodo liburutik. Egunaietan, herria egar izan, eta Moisesen kontra marmarka izan. Zertarako atera gaituzu Egiptotik, egarriz hiltzeko gu eta gure seme-alabak eta gure abereak. Moisesek jaunari otsegin eta esan zion, zer egin behar dut herri honekin, harrika emango didate laster. Jaunak Moisesi, jartzaitez herriaren aurrean, eta eraman itzazu zerorrekin, Israelgo zahar batzuk. Hartu eskuan, ibaia jotzeko erabili zenuen makila, eta zoaz. Ni zure aurrean egongo naiz, horrek mendiko arkaitz gainean. Zuk arkaitza jo, eta ura sortuko da handik, eta edango du herriak. Hala egin zuen Moisesek, Israelgo zaharren aurrean. Eta toki ari Masan eta Meriba ezarri zion izen, Israeldarren hango haserreagatik, eta han tentatu zutelako jauna esanez, gure artean aldago jauna, bai ala ez. Jaunak esana, jauna dut hartzai, enaiz ez ere, larre guritan ark nau ezan.
jauna dut arzai, enaiz ezeren beharrean, larregurietan ezan arazten nau, atxedenezko iturira narama, eta birbizten dit barrena, banarama bidezior zuzenetatik bere izenagatik. Jauna dut arzai, enaiz ezeren beharrean, larreguritan ark nau ezan. Ibar ilunetan banabil ere, enago gaiz beldur, zu nerekin baitzaude, zure zigorra eta makila, hauk dira nire poza. Jauna dut arzai, enaiz ezeren beharrean, larreguritan ark nau ezan. Atontzen didazu maia, etxaiak dauzkadala begira, olioz kantzutzen didazu burua, gainezka dago nire erontzia. Jauna dut arzai, enaiz ezeren beharrean, larreguritan ark nau ezan. Zoriona eta grazia ditut aldean, nire bizi guztiko egunetan, eta jaunaren etxean naiz biziko luzaroen luzaro. Jauna dut arzai, enaiz ezeren beharrean, larreguritan ark nau ezan. San Paulo apostoluak erromatarrei. Senideok, bataioaz Kristo Jesusi lotuak izan gehanok, haren heriotzari lotuak izan gera. Bataioaren bitartez, berarekin heriotzan obiratuak izan gera. Kristo hilen artetik aitaren aintzaz piztua izan zan bezala, gu ere bizira berri batean ibil gaitezen. Izan ere, gure izatea berarekin bateinik baldin badago, arena bezalako heriotzan berdin egongo da, arena bezalako piztueran ere. Jaunak esana, Alleluia, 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 alleluia. Ni naiz bidea, egia eta bizia dio jaunak. Ez dijoa inor aitarengana, nire bitartez ez bada. Alleluia, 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 alleluia. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Markosen liburutik. Egun haietan Galileako Nazaretetik etorri zen Jesus, eta Joanek Jordanen batailatu zuen, eta berehala uretatik ateratzekoan zerua urratzen ikusi zuen, eta espiritua uso idurian bere gainera jaisten, eta zeruko mintzo batek honela esaten zuen: zu zera nire semea, nire maitea, zugan dut nire atsegina. Jaunak esana. Biz bakarra solamente diré dos palabras. Estamos en el tiempo de Adviento. El tiempo de Adviento sobre todo es un tiempo de espera de la venida de Jesús, que se puede entender de distintas maneras, tanto de una manera, digamos, histórica, la venida de hace 2000 años, cuando nació Jesús en Belén, que vamos a conmemorar en la Navidad, fecha tan importante para nosotros cristianos. Por otro lado, está la venida futura, la segunda venida, la parusía de Jesús, pero luego también en el día a día tenemos muchas venidas y muchas presencias distintas de Jesús. Jesús le encontramos en la Eucaristía, en los sacramentos, en la oración. A Jesús le encontramos, porque nos lo ha dicho así, en las personas que sufren, en los pobres, en los excluidos. Lo que hagáis a uno de estos, hacéis a mí. A Jesús le encontramos
cuando dos o más nos juntamos en su nombre. A Jesús le podemos encontrar en tantas y tantas ocasiones como Él nos ha querido enseñar. Hoy solamente nos encontramos para celebrar un bautismo, un sacramento tan importante también porque comenzamos a ser cristianos en el bautismo. En el bautismo es cuando nacemos a esa vida de Dios, de la misma forma que el nacimiento de una vida humana es un misterio y un don y una alegría enorme para nosotros creyentes, el nacer a esa vida, digamos, de inmortalidad espiritual de Dios es por eso también una alegría tanto o más grande. Eskatzen diogu da, jangoikoari, gaurkoan bataiatuko dugun Teresa Maria. Dominizkariak. Aita santua, gotzai eta apaizen alde. Fededunen maitasunez inguraturik, jainkoaren nahi egin eta Jesusen berri ona zabal dezatela, eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskari da. Teresaren alde, gure familia eta familia guztien alde. Por todas las familias, para que sean un reflejo del amor de Dios uno y trino, siguiendo el ejemplo de Jesús, María y José, roguemos al Señor. Neste tempo de Advento, rezamos auxilio de São José e de Nosa Señora, para que, seguindo o seu exemplo, possamos tamén nos preparar os nosos corazaos para acoller o menino Jesús, que está próximo. Roguemos al Señor, pidamos al Señor que infunda en nosotros su Espíritu Santo para que vivifique nuestra oración y transforme nuestro corazón, abriéndolo al servicio de la caridad. Roguemos al Señor. Hilda Cohen Alde. Rezamos especialmente hoy por Antonio, que ha fallecido, consuegro de Pilar. Pedimos también por los abuelos de Teresa, María José y Miguel, y también por su bisabuelo Manuel, y por todos los difuntos. Dale, Señor, la vida y la felicidad eterna. Roguemos al Señor. Y no estamos solos, con nosotros también está festejando en el cielo la Virgen, los ángeles, los santos, venimos a intercesión diciendo, ruega por nosotros. Santa María, Madre de Dios, San José, San Juan Bautista, Santos Apóstoles Pedro y Pablo, San Ignacio de Loyola, San Francisco Javier, santos y santas de Dios. Estaba en batalla porque era gratuita tu poder.
Atsegin begizu jauna, gure buruaren eskaintza adierazten duen oparian, eta bete ezazu gugan, sakramentuen bidez, zure salmena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jagoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen bidezko eta salogare nonai eta beti gutzuki eskerrak ematea jauna, eta guztiz santu, hangoiko alguztigun beti ere Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera dugu profeta guztiek antzinatik adierazia, ama bertinak maitasun samurrez sabelean ekaria. Oanek etortzekoa zela esanak, baita etorria zela erakutsia ere. Berari esker pozez ari gara, egugarri misterietako prestatzen, otoitzean erren aukerantzat eta beraren gorespetetan alai. Horregatik engeruetako egeruekin almen nagusitza eta zerukotan guztiekin, zure hitzari goratzak hau, beti eta beti abestu dugu. Santu, santu, santua, dira guztien jaso jauna. Zerurrak beterik dauzka, zure dizira. Eta eskerrak eman ezagitu zuen eta bere ikasleio zien txanez, hartzazue eta jan guztio muntatik, hau nire guztitza bat zuen zartemako dena. Era berean afalogoak gantzaturik, berriz eta eskerrak eman ez bere ikasleio zien txanez, hartzazue eta edan guztio muntatik, hau nire oguraren gaitza bat itun berri eta betikoa den gola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko denak, egiztue hau nire egitari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semiaren heriotza eta biztuera gogoratuz, biztiaren ogia eta salamenaren izan, eskaintzen biztizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure xertutzari onartu gaituzuleko, eta apagin eskatzen duzugu Kristoren gorputza eta odor hartzen dituguno, Espiritu Santuak bat egin ditzala. Izango duak jauna, mundu guztia zabaldurik dagoen zure izan, eramazu maitasosara Frantzisko gure ikasantuarekin, Jose Ignacio gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Era berean izango duak jauna, bizteko itxaropenean guardian gure semuteak eta hildako guztiak ere. Kanpoan, bereziki, Antonio. Argitzazu zure opegiaren argitan, errukizak izkikoaren guztiok betiko biztiak irits dezagun. Kangoikoaren amamariak ikinak doatxoarekin, San Jose bere senarrekin apostolu santuekin eta gizarte guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin bateak berezitzagun, Jesu Kristo zure sendiaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jakoiko alguztidu nore Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, agindu eta erakutsian jarraituz, itur gabe esan dezagun. Gure eta zeru eta zerrana, santu izabere zure izena. Etor beti zure errenua, egin beti zure gaiak zerua bezala garriarte.
horietan sento, etiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jaunaz pertsona da apostoluei bate uste dizuet bere pakea ematen. Begira zure elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoak ikusela, emaiozu elizaren pakea, eman batasuna, errege bizi baizena, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Visitarse la mano y así, pero hacer un signo de paz. Hango prometido ya, zuk entzen duzu dugu pekatua, narroki jauna, hango prometido. Ona hemen jangoiko ditutza, ona munduko pekatuak entzen duena zorion osoak jaunaren maitatetuak. Jauna ni ez naiz inion zure etxea sartzeko, baina sartzen bat eta sartzeko naiz. Egin ez da gure doi.
Jauna, zure errukiak egin gaude, hartu dugu sakramentu honek, seta gaitzala gure jokaera txabetik, eta datozkigun egu bere gaietarako prestatu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta baina eskapularioaren inposizioa egingo dugu. Jauna zuekin, dedikaz eitzatela jaiko guztia duna gaita eta semeak eta espiritu santuak zoazte jaunaren bakean.